Ziral astronomiko hontan beti bezala hasiko gea efemeridekin. Ikusiko dugu ze konstelazioak ditugun zeruan iraiaren zehar, ikusiko ditugu planeten egoera eta ilargiaren faseak. Eta ilargiarekin batera, aipatuko dugu hilabete hontan izango dugun ilargi eklipsea. 28an goizeko ordu bitan edo hasten da eklipsea eta irauten du gutxi gorabehera goizeko 6ak arte. Ilargiarekin lotuta ere aipatuko dugu librazio mugimendua. Bada mugimendu bat, ilargiak oszilazio txiki badaka. Badakigu beti aurpegi berdina erakusten digula, baina 150, baina pixkat gehiago ikusten dugu vibrazio honengatik, mugimenduarengatik. Orduan aipatuko dugu zer den mugimendu hau eta zergatik sortzen den ere. Aipatzeko ere dakagu Rosetta sonda. Badakigu dela sonda bat, bidali dela kometa bat, eta gauza da kometa hori bere periheliotik pasa dela. Orduan, eguzkiaren beroagatik kometa agurtu inda eta bere buztana edo handitu inda. Orduan, aipatuko dugu, ikusiko ditugu irudi batzuk eta ikusiko dugu zer gertatu den kometa honekin. Eta amaitzeko ikusiko ditugu departamentuko kideek atera dituzten argazkiak. Abuztu hontan zerua aukera bat eman digu argazki batzuk egiteko zeruanak, eta ikusiko ditugu argazki horiek bai. Guzti hontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte abuztuaren 28an, arratsaldeko 7 Arratsaldeko egoitzara, Zorroagan. Espero zaituztegu.